Iñaki Peruren Agartziarena Nafarroako historiako harri jasotzailerik handienetakoa da. Horrez gain, aktore, olerkari, bertsolari, eskultore eta historiazalea ere badela esan genezake, baina berak bere burua harri jasotzaile bezala izendatzen du. Harri jasotzaile baten kontakizun bat bada, harriaren zentzu zabal batean. Euskal Herrian harriak duen historia hitz egin du Iñakik ostiral honetan Ataungo Astigarraga auzoko parkean. Jende ugari biltzeaz gain, giro aparta sortu zen ordubeteko emanaldian. Bertsoak, pasarteak eta garai bateko naiz bere bizitzako kontu eta bitxikeriak kontatu ditu Iñakik. Hildakoentzako ilarriak eta trikuharriak eta egiten harria maitasun istorio bakarrizketan kontu kontari ibili da Iñaki, baina inoiz ez dio inolako ukorik egiten harria jasotzeari ere. Hitzaldian, bera gehiago ezagutzeko aukera izan dugu, baina noski, gertutik ezagutzeko aukerari ere ez diogu inolako ukorik egin. Hala izan baldin bada, nipozik saiatzen naiz eta hori zuek esan behar duzue. Bueno, esango dugu harri jasotzaile, poeta, eskultore, harakin eta beste hainbat modutan izendatzen zaitugula, baina irakurri dugunez zuk zure burua harri jasotzailetzat izendatzen duzu. Zer da hori zuretzat? Nire bizitzako ardatz bat bezala. Bizitzan denok egiten ditugu gauza baino gehiago, eta niri harri horrek aukera eman dik gauz gehiago egiteko, bizibide bat edo lanbide bat badut, baina nire bizitzako pasioa eta nire bizitzako hartatza harria da. Eta orain egin dudana ere harriaren inguruan, ez? Eta hori egiten jarraitu nahi nuke. Bueno, esan dugu harriaren inguruan aritu zarela gaur, harria maitasun istorioa bakarrizketa izenarekin egin duzu gaurko hitzaldi hau, nori otu zitzaion hau sortzea? Bueno, hitzaldia saioaren barrenen esan dut, ez? Medikuak esan zidanean harririk gehiago jaso. Eta gero esaldi bat entzun nun Robert De Niro aktorearena, eta horrek ja argia piztu zidan, eta martxan hasi nintzen, eta paperetan idazten, gioiba bezala, eta hori atzenen hemen hau buruan eduki behar duzu, ezin duzu improvisatu, improvisatzen hasten baldin batzea galdu egiten zera. Ez? Eta bueno, kotxean indoala buruz repasatu, pin, ja forma pixko bat eman, eta saiotxo batzuk egin, eta bueno. Haurtzaroan eta behar badanik esaten dut atxonak egin bizitu nuen garai politi hartatik txertatu zitzaidala zaletasun hori. Ez du beste esplikazio hori, zatik lehitzan etzen harri jasotzailerik, etzen zaletasun gehiagirik, eta nik ja umetatik banuen gogori, grin hori, eta nik uste horregatik zela. Bai. Bueno, nik harriakin bide bat erakutsi dut, aizkora harria, azkona, hainbat gauzekin, harri hori beste zentzu zabal batean. Harri jasotzaile baten burutazio bat. Burutazioetan, eta harria ez dela bakarrik jaso harri bat, edo gauza hotza bat, eta harrian idatzita dagoela gizakion historia, eta holako gauzatxo batzuk. 2019ko mitoaldiak jarraipena izango du datozen egunetan. Eta noski, ez da amaituko uztailaren 13an egingo den 8. gau ibilaldi mitologikoa egin arte.